Kaixo adizkideak, zindagit ez dagoela gauza okerragorik, txango batera joan argazkia gateratzeko tresneriarekin eta lehenengo argazkia egitera zenean, baterietan indar ere ez dagoela, edo tripodea oraindik konpondu gabe daukazula ohartzea baino. Txangoak ez du horregatik emoziori galdu behar, baina ez duzue argazkirik izango. Beraz, Memento txar horiek saiesteko, argazkiak egitera abiatu aurretik, tres guztiak banan banan begiratzea komeni da. Hori egiteak bere denbora eskatzen du eta aspergarria dela pentsa dezakezue. Baina azkenean eskertu egingo duzu egin izana. Bateriak begiratuko ditugu lehenengo. Gure argazki kamerarentzat egokiak direla, beteta daudela, eta kontaktuak garbiak daudela egiaztatuko dugu. Argi ibili ordea, gutxien espero duzuenean ustu hoi dira eta. Horregatik, ustekabeak saiesteko, ordezko bateriak eramatea komendatzen dizuet. Argazki kamerat pilekin erabiltzea ere aukera bat da. Baztertu dugun aukera bat, Aukera horretaz baliatzea erabakitzen baduzue, pila alkalinoak erabiltzeko esango dizuet. Pila arruntak ziztu batean usten dira eta. Argazki kameraren gorputzean, adi-adi egiaztatuko dugu funtzio guztiak martxan jartzeko moduan dauden ala ez. Bestalde, objektiboaren lenteak babesteko, muturrean iragazki neutro bat jarriko dugu. Izan ere, objektiboa kolpe maltzur bat jasotzen badu. Merkeagoa da iragazki bat ordezkatzea, objektiboa bera baino. Memoria txartelak zehar ustuta eramatea komeni da. Argazki saioari zuku guztia atera alizateko. Eta jakina, memoria txartelak argazki kamerarekin erabiltzeko modukoak izan behar dute. Bestela akabo. tripode bat erabili behar badugu, haren loturak aztertu behar ditugu zehatz mehatz eta argazki kamera lotzeko mekanismoak aproposak direla egiaztatu. Kliska egiteko urruneko agintea erabiltzeko moduan dagoen ere ikusi beharko dugu. Iragazkiak, garbitzeko tresnak eta erabiliko ditugun bestelako elementuak bakoitza bere zorroan eta erabiltzeko prest eraman behar ditugu. Flasharen kableak, bateriak kargatzeko tresnenak, eta gainerakoak etengabe bilduko eta askatuko dituzuen kableak alegia, eten egin daitezke kontuz espazabiltzate. Ez itzazue bortizki okertu, barruko aria eten dezakezue eta elementu guztiak modu ordenatuan kokatu behar dituzue zorro barruan, bakoitza bere konpartimentuan. Horrela eginezkero, ezkero, ez duzue dena atera beharrik izango, zerbait atera behar duzuen bakoitzean. Zorroaren lotura eta josturak behar bezala daudela begiratzea ere komeni da. Normalean aspergarria izaten den errutinak, kasu honetan saria du. Izan ere, argazkiak egiteko unea iritsitakoan tresna guztiak egoera hobezinan izango ditugunez, gure arreta guztia sorkuntzari jarri ahal izango diogu. Beno, adiskireak urren arte ni banua argazkiak egitera